nahiko gogorra da, baina bide asko ematen digu. Beste galdera bat, zure amarekin bizi zara, Ander Matxinete? Bueno, ez. Horainik, eta neskatu gara doaz? Bai, egun batean bat, bestean beste bat. Beno, denak gara da eta ez zuen gana. Zer esan duzu? Entzun duzuna. Hala! Ostras, golpe! Beno, musikara pasako gara. Deiekin hasiko gara. Deitu 608-066, berriro. 608-066. Rin. Nor da? Jose Angel naiz. Horreto galdera? Ander Martini galatu behar diot. Ondora, bota galdera. Zenbat kilo txatu zenuen txapelketan? Ez dakit, zer txapelketan. Bai, 1 kilo gutxi gora bere. Zerbait gehiago? Bai, eta zu, Ander Matxinete, zenbat altxatu zenuen? Uste dut, 120 kilo. Zi pasada! Join. Honek gaizki usaintzen dit. Agai, zer gaitik? Uste dut, 120 kilo horiek altxaketa guztien batura dela. Hori gezurra da, balorea. Zer? Balorea! Ikusiko duzu. Berriro golpeka izu. Beno, orain, urrengo eta azkeneko deia gaurkoz. Rin. Nor da? Ni Mikel naiz. Eta ni jo. Nori gateko nahi diozu? Ander Matxinete. Ea ba. Zenbat urtekin hasi zinen Ander Matxinete? 7 urteekin. Usten dut. Ni 3 urte ditu, zu bezalakoa izango naiz. Oso ongi iruditzen zait. Saiatzen bazara, lortuko duzu. Hau Jon! Bale, saiatuko naiz. Beno, gaurko deia bukatu dira. Rin. Ala, zera narra, nori izango da? Ander Matxineteren ama naiz. Ander, ez duzu esan zu amarekin ez zarela bizitzen? Bueno... Ez du importa, zer nahi duzu? Txera bueltatzea janari osten ari dela eta... Beno, orain no, amatxo. Ezkara, ondo. Beno lagunak, urrengo astean gehiago. Agur, ondo pasa estuburuan. Beno, Ander, ondo pasa. Agur!